Ana, zuk jakingo duzu ze horrelako aldizkariak eta irakurriko dituzu, askotan ateratzen dira xelebrekeri eta xelebritegin inguruko inkestak, ezta? Kasu honetan, azkenekoetako bat, Penelope Cruz. Izan ere, bera izendatu dute emakumerik sexiena. Zuri ze iruditzen zaizu? Nahi iruditzen zait, sexy, guapa, baina, klaro, ez dakit. Bueno, nik Penelope Cruz baino beste asko zango neukose gehiago, Bai. Asko, zeu adibidez nerea, Penelope Cruzen aldean, ni ez da pertsona, bai, ondo da, guapa da, bere horretak goz, baina sexy hauak beba dauz, nik uste dut, munduko... Hau dela eta, Xabin Fernandez kalean galdezka ibili da. Ados ote dago jendea honekin, bai, Penelope Cruz sexia ote da, ikus dezagun. Aldizkari baten arabera munduko emakumerik erakargarriena Penelope Cruz omen da. Zer iruditzen zaizu zuei? Ez. Ondo, niretzat guapa da, ez dakit. Bai, niretzat bai. Ba, niretzat ez dala, baina... Ez da, ez. Baina... Oraindik... Nire gaztegiana ez, nire berarentzat, ez? Zer niretzat gustatzen. Ez da. Badirudi Penelope Cruz ez dela euskaldunon gustokoa. Baina zein da euskaldunon iritziz Euskal Herriko emakumerik sexiena? Aurpegi horrekin egozinek esango luke ez dagoela emakume erakargarririk hemen. Bain ezin dut esan, ez dakit. Itziarro Janguren Baltzola. Itziarro Janguren Baltzola? La mia, bai. Itxoin. Nola zen? Ani Gartiburu? Hori, bai. Baina hori oso modaz pasata dago, Bueno, baina. Ondo kontserbatzen da. Ondo kontserbatzen da. Oreja dangoa, agian, zait. Baina oraingoa edo lehenkoa? Oraingoa. Begietu ezak minutu bat, ezke bak. Bai, daukeu hemen, da dizun demora guztia. Ez dakit, nerea Garmendia ez dago gaizki, bueno, lehen behintzatu eta duela urte batzuk, hain ez auskalo. Eskaletu joatea zein den Euskal Herriko emakumerik erakargarriena, eta esan du bere ama. Bueno, bere ama ere gopa da, Ba, bere ama ere. Bueno, ni... Igual, La Oreja de Van Gogheko neska abeslaria. Oraingoa edo lehenkoa? Oraingoa, bai. Leire Martínez. Oida, bai, nik uste bai ez. Eta Amaia Montero berriz ez zaitu gustatzen. Ez. Nerea alias. Asko pentsatu gabe, esan dezu, Bai. Beti zuna agertzen txikitan, eta orduan beti onda hor mito hori. Bueno, ez dut ze esango, ze lotxa. Ana, bueno, neskakutzik ete balde batean, eta mutilei helduko diegu. Ze mutil sexiak baditugu. Makina badanera. Begira ze prestatu dugu, guazen ikustea jarraian, baitu, Xabi Alonso. Sexia da, Xabi? Bai. Xabi oso sexia da, gainera estilista hon bat dauka, oso ondo jasten da, eta gainera oso ondo dago. Bai, ni ados. Jose Luis Korta. Ba, bueno, Korta igual beren sasoian ondo gongo zan ez da, baina oin ez dut ikusten Misterra Euskadira joteko modu. Beste estilo bat da. Beste estilo bat, ez. Ruralagoa, Hombre, saso honian dago, Bai, baitu. Eta hemen Iñigo Vicens. Ondo, albuan bizidan, ondarrutarra. Ona, etortzen da askotan. Iñigo oso mutil guapua, bai, oso guapua. Oso guapua. Eta ondo dago, eta ondo igartzen jako ondo zaintzen dana. Gure erredakzioan ere arrakasta handia daka. Bat ematek akatu ingo, eta esateatzen, baina egia da oso mutil guapua.